hemen bildu gara gaur labeko pertsona helduak eta pentsionistak Madrilgo gobernuak igarri duelako 0,25% igoera izango dutela gure pentsioek. Lotsagarria iruditzen zaigu eta ikusten duguna da igoera hauek eta pentsio hauek hainbat eta hainbat pertsona, mila eta mila pertsona heldu bidaliko dituztela pobreziara, ezta? Kontuan hartzen baditugu Hego Euskal Herrian 650.000 pentsiodun ingurun gaudela, horietatik lautik batek jasotzen du 700 euro inguruko pentsio bat. Horrek esan nahi du pobreziaren marraren azpian dagoela, ze pobreziaren marra haie jarri zuten 1.000 eurotan, ezta? Orduan, beste aldetik ikusten dugu beste sektore bat dagoela oraindik, marra horren azpitik 350 euro inguruko pentsioa jasotzen dutenak, gutxi gora bera 14.000 pertsona, ezta? Orduan, hori da lehenengo gauza salatu nahi duguna. Pentsio horiek injustoak direla eta ez dutela bizitzaren kalidade minimoa ziurtatzen. Sistema propio bat aldarrikatzen dugu, pentsio duinak gutxieneko 1.000 eurokoak eta erosa ahalmena bermatuko dituztenak eta bereziki kasu eginez edo pentsiori jasotzen ez dutenei edo pentsio txiki-txikia jasotzen dutenei, ezta?